Maialen, esperimentu txiki bat ingoet. Bai? Ze, claro, elkarrizketa hau aigia grabatzen martxoak 29 zen, asko itin gaude, eta gaur Diego Gartzian maratoi erdixe ospatzea, parte hartzea zu, ez? Bai, bueno, maratoi erdiaren zati bat egingo ez nik, 8 kilometro, Bueno, baina bai, oza, proba laburrean, hori da. bueno, proba laburrik ez da honetzat, korrika. Niretzat ere ez, niretzat ere ez. Baina, claro, esan beruna da, elkarrizketa hau entzungo deu apirilak 7. Ah, bueno, Orduan ja korrika inde hongo, zea, naiz eta momentu hontan ez zauden korrika inde. hori da. Orduan guazen bisok apirilak 7 eta galdetuko izut. Maialen, zemoz juntzan 8 kilometroko proba Diego Gartzian lasterketan? Ba, uste baino asko zobeto. Bereziki, enuelako asko uste, baino asko zobeto. Bai. Bale, ba, hain berdeuna da, denboriei alineatzen utzi, eta berze gertatzen den. Vale. Maialen Arzaius da hemen erekin gaur, ongi etorri. Mil esker. Telebistako aurkezlea, bertsolaria, gauza asko. Bueno, nik telebistan ezautu zaitut, orduan zegetik ez geha telebistatik hasten. Zoragarri, bai? Zuretzat, hau beti galdetu nahi izan dizute, telebistan lan itxiena, ja zure planetan sartzen zan, edo bapatien gertauzan zerbait izan zan? Sekula ez. Egia da, aizpak betidanik esan izan didala, baina betidanik da txikitatik. Zuk telebistako aurkezle bukatuko duzu. Baina, bueno, ez dakit zertan bukatuko dudan, orain hortan ari naiz. Bueno, antxo bertan mintzat. Hori da. Baina, inoiz ez. Inoiz ez dut nik hau pentsatu, ez dut nik ikusentzunezkoak ikasi, ez dut kazetaritza ikasi, nik itzulpengintza ikasi nuen, zer egin nahi nuen oso ongi enekiela. Baina ez, hau pixka bat kasualitatez etorri den zerbait izan da. Eta nola izan zan? Ba, badakit gero etorriko dela, baina kontua pixka bat Doraemonen bertso hoiekin ere hasten da. Bale. Bueno, ez dakit horrekin hasten den, baina Euskal Herriko txapelketa hartan 2013 edo izango zen. 17. Dokumentatu egin naiz. 2017. Eskerrik asko spoilerragatik. Bai, 2017ko hortan Oianai Gorantani joan ginen gure kasa saiora gonbidatu. Hasiera xamarrean zen gainera gure kasaren hasiera xamarrean, eta beste inork nahi etzuelako ere joan ginen gu, gutxi gora bera, ez dut uste lehendabiziko aukerak izan ginenik, eta hor gonbidatu izan da gero kolaboratzaile hasi nintzen, eta ordurako nik Doraemonen bertsoak kantatuta neukan, horregatik diote. Bai. Eta hoxe, gure kasan 3 urtez kolaboratzaile, eta orain bi bazueken, lehenago ere egon nintzen, zuek horren telebistan, bertso batzuk kantatzen dituen, hori da, astero, baina gutxi, lehenago. Eta kolaboratzailetik aurkezleako salto hori, zuri ze suposatu zizun edo, nola hartu zenun hori? Ba, asteko suposatu zidana izan zen, nere lana hori bihurtzea. Bai. Ze ordura arte ni beste lan batzutan ibiltzen nintzen, eta denborat nunbaitetik atera behar izaten nuen telebistako kolaborazio zati hoiek, saio hoiek egiteko. Eta horrekin, behintzate erabaki bat, zirt-zart erabaki bat hartu behar izan nuen, ezta? Bai etzala ez esan, ez da erabaki errexia, ze bakizu, zuk oso ondo dakizun bezala, telebistak inoiz eluke aplana izan behar, ezta? Esan nahi dute, beti da arriskutsua, telebista aplana izan. Ez da koltsoirik erosoen askotan. Ez da koltsoirik erosoena. Eta, ez dakit, intuizioa izan zen edo zer izan zen, baina proposamena etorri zitzaidanean oraindik etzekiten oso ondo zer proposatu zidaten ere, baina bai ez esanien. Ez dakit zergatik. Ze aurretik izan dituen beste proposamentxo batzuk, eta ez esanien. Eta honi bai ez esanion. Ez dakit zergatik. Bueno, izango zuen, ez dakit, adibidez beste bertsolari bat aurkezle izatea, Xabier Sukia kasu hontan. Baina niri hau proposatu zidatenean ez zidaten ezer proposatu. Ez zegoen hori ere. Ez zegoen ezer, Antxorrik, ez zegoen ezer. Bai, irailetik aurrera zerbait egingo dugu arratsaldetakoa, eta gutxi gehiago. Gutxi gehiago. Bai, baina bai ez esanion. Bai, piztinara salto egin nuen orduan, bai. Eta Gipuzkoako elkartean enbilen ni orduan bertsolaritza irakasle, eta horri ez esan behar izan nion, irailetik aurrera, esan nien enuela jarraituko, eta orain arte. Gustora, erabakiarekin? Bai, gustora erabakiarekin. Gustora erabakiarekin ni banaizelako rutinak puskatu zalea den pertsona bat. Eta ja 3 urten eramatzan Gipuzkoan irakasle gisa, oso gustora, eta jarraituko nukeen, baina,
aldaketetan sinisten dut. Onera eta txarrera, aldaketetan sinisten dut. Coach asko esaten dut bezala, konfort eremutik atera eta... Hori da. Coach askok hori esaten dute. Nere lagun baten amatxik esaten du lan sain da, lan aldaketa pausa da. Vale? Bueno, hori lan sain da bat izan zen, lan aldaketa bat, eta, bai, zerotik astea berriz, eta gustora, orain ja 5. denboraldia egin dugu, eta, momentuz ez dut lan saindarik eskatzen. Momentuz gustora nago. Bere izena esan dugu eta Xabier Sukia. Bai. Zer moduz Sukiakin? Oso ondo. Bai, Sukiei esateko gozada bada, zuk ere badakizu. Bai, badakit. Lankide oso ona da, batez ere umorea jartzen oso abila delako. Oso konpainia atsegina da. Oso konpainia atsegina da. Bai. Eta nik neu gidulari bezala aurkezle askorentzat idatzi behar izan dut, guztiekin ondo, orokorrean. Baina uste dut ondoena beti zuekin moldatu naizela. Ez dakit, oso aurkezle erraza zarete, bati bat ez zaretelako kokatzen ez da ere aurkezle estatus edo... Bai. Ez dakit nola esan, baina... Ulertzen diazu. Ulertzen dizut, eta... Ez dut nik behintzat, eta Xukiak ere ez dut ahalegin berezi bat egiten estatus horretatik jeisteko. Esan nahi dut, ez dut nik uste aurkezle estatusa, gidoilari estatusa baino altuago dagonik. Edo erredaktore estatusa baino altuago dagonik. Besterik gabe beste lan bada. Baina gu egunero, eta nik uste dut aldea ere hor dagola, egunero, 11 edo 11 inguruan. 11 sartzen gara lanera lantalde guztiarekin batera, eta eguna lantaldearekin pasatzen dugu. Bazkaltzen dugu lantaldearekin, eta gure kezkak konpartitzen ditugu lantaldearekin, lantaldearen kezkak ere jasotzen ditugu, ze beti ez dira berdinak izaten, ezta? Eta nik uste dut horrek ere jarri gaituela eta jartzen gaituela, jarri behar gaituen lekuan, eta da maila berean guztiok. Eta oinak lurrean izanez. Egia da, horrek ere, bere nekeak eta bere pixuak badituela, ze ordu asko pasatzen ditugu hor, eta, kezkak haundiak dira, esan nahi dut, lan guztietan bezala, baina lehen esan dugun bezala telebista ez da koltxoi erosoena izaten, eta, kezkak gure kezkez gain, eta lantaldearen kezkak, eta bestearen kezkak, eta, denak jasotzen dituzu, ezta? Eta, batzutan nekagarria pixua bada, baina errealitatea da. Eta nik ez diot horri alde egin nahi. Ja. 1000 tal. Bai. Oain dela gutxi ospatu ditugu gainera. Bai. Ditugu, Antxorregi? Ditugu, nintzen, berriz... Gidoilari gisa. Itzulera izan zen, nire Erasmus txiki bat izan. Bai. Une kutxunen bat aukeratzerik izango bazenu? Oso zaila da, benetan. Eta elkarrizketa bat baino gehiago indizkigute 1004 arira, eta pare bat aldiz esan dut, sortea dela hori, ze hartara bat baino gehiago esan ditzakegu. Elkarrizketa bakoitzean desberdin bat esan dezakegu. Hori ala da, bai. Bai, baino errepikatzen hasiko naiz. Oso gogoan daukat, normalean unkiduratik joango naiz, ezta? Oso gogoan daukat Inigo Goikoetxea gozategiko laguna. Bai. Etorri zenean korapiloak atalera, ez dakitzu hor zinen? Ez, nila ies egin danen. Zuia egan egin dutzen. Beste gauz batzutan korapilatuta. Hori da. Ba, Inigo etorri zenean, bere emaztearen heriotzari buruz hitz egitera, umea jaio eta 3 egunetara hiltzen bere emaztea, erditze haren ondorioz. Bai, gogoan dut, bai. Eta oso momentu berezia izan zen hori. Oso gogoan daukat. Ez berekin bakarrik, konturatzen naiz, lanketa pertsonal berezi bat egin behar izan duten guztiek daukatela asko erakusteko eta asko esateko, eta eske bizitzari, bizitzak hortzak erakutsi dizkie, eta beraiek ere hortzak erakutsi dizkie bizitzari, eta horrek laguntzen du beste guztiontzat begiak zabaltzen, eta hausnartzen, eta normalean jende guzti horrek uzten dizkigu hausnarketa oso interesgarriak, baliagarriak, sakonak, benetakoak, eta hori, kasu hontan da, bizitzan ala tokatu den egoera bat, ezta? Baina baita drogekin arazoak izan dituen gazte bat, etortzen denean ere, nahi duenak pentsatu dezaken nahi duena, pertsona horri buruz, momentu batean erori eginda, ezta? Baina buelta ematen diotenean, benetan, edozeini lekzioak emateko moduko elkarrizketak ematen dituzte. Bai, eta niri zentzu horretan programak egiten duen lana, korapiloak etegi, aratago baita ere, asko gustatzen zait, eta uste dut asko irabazten duela programa berak, ze askotan garrantzia
asko edo gehien ematen zaio, eta errespetu guztiarekin esaten dute, baina disko bat aurkeztera edo liburu bat aurkeztera datorren sortzaile bat edo bere azken bira anuntziatzera datorren artista bat, eta ondo daude eta behar ditugu baita ere elkarrizketa horiek, baina esperientzia pertsonala kontatzera datozenek beti, ez dakit, niretzat beti izango dute leku berezi bat, izan beharko lukete, bibazuek bezalako telebista saio baten. Bai, niretzat ere bai, eta momentu kutxunak aukeratzen hasita, bigarren orduko jende ezagunaren elkarrizketa batzuk ere izan ditzaket gogoan, ez da ba? Niretzat beti dira bereziak adibidez bertsolariak etortzen diren egunak, beti sentitzen naiz urduriago, ardura puntu hori barrurago sentitzen dut, nahi dudalako pareko ezagun lagun hori ongi egon dadin, badakidalako agian ezagutzen dudalako, eta badakidalako ze momentutan sentituko den erosoago, ze momentutan agian deserosoago, eta, momentu horiek beti dira bereziak, Julio Soto bat, edo Imanol Lazkano bat, edo Maialen Lujanbio bat, egun horiek beti dira bereziak niretzat. Bai, bitu, ni ontxe pentsatzen ari nintzen gaina, Imanol Lazkano. Igual da geixena disfrutaetan imitaoetako bat. Hau gidoilari bezala, kolaboratzei bezala beste batzuk esango nituzke, baina gidoilari bezala, Imanol Lazkanon entrevistikin oso guztak egon nintzen, nola atea zan, ze momentu polituk izitun, ze bere agurre izen genuen gogun baitare, beha nola unkitu zan, gainak garate sartu zen artxibuitea, eta oso bideo politez duden Lazkao txikiko kameoare, funtzioak gue, eta beste bat, bai ere, kriston poza eman zinato batzie, Imanol Lazkano korrikan lekuku pasatzen zure atxei. Egia da, aztutan neukan, egia da, mugan, esango nuke, Behobiako mugan. Behobiako mugan, bai. Edo Santiago nestakit bitako batean, elkarri lekuko eman zioten irudiak ikusi ditu. Orduan, olako gauze gertatzeienin, ni oso guztagote nintzen etxea. Bai, polita, oso polita. Beira, beste alde batera buelta eman da, orain dela gutxi izan ditugu gurekin chill mafiakoak. Bai. Bueno, elkarrezketa hau grabatzen ari garen momentuan, zehazki aste hontan izan ditugu chill mafiakoa gurekin, ostiralean izan zutelako beken beraien azken kontzertua, eta begira, oso divertigarria izan zen. Benetan, ni ez nengon kezkatuta, badakit batzuk agian kezkatu daitezkela chill mafiakoak datozelako, eta, ez dakizulako beti zer gertatuko den, ezta? Batzutan, agian zure gidoitik guztiz atera daitezkelako. Baina izan da elkarrizketa bakarrenetariko bat, elkarrizketatzaile papeletik guztiz atera eta elkarrizketa divertigarri eta ludiko gozo bat izan duguna. Eske behar dira horrelakoak ere. Behar direla. Nik asko eskertze jute, eta beste adibide jartze aldera, Claudio Landa etortzen denean, Pasatu zein burutik, Pasatu zein. Zuk ezin ez du gidoi bat zehazki jarraitut, ze Claudio, gazteleraz esan da, leba la martxa. Bai. Eta nahi zentzu hortan asko gustatzen zait Claudio gonbidatu bezala. Ez dakizu nondik gateako zaizun, baina bakizu oso ondo pasako ezula. Claudio hori elkarrezketa iten diozunean, lehenbiziko galderatik, azken erazoaz, esan nahi dut. Ez dakizu zer gertatuko den. Ez dakizu, baina horrek badauka bere puntu ona, eta igual beste gidoilari batzuk gariko dira esaten, baina hau gidoilari izan da zeira esaten, nola gidoia ez jarraitu. Barkatu, gidoia da azkenen aurkezleantzako gida bat. Hortik aurrea, platoan dagona aurkezlea eta gonbidatua dira. Ordon... Bai, baina normalean aurkezleak bideratzen du, baina batzutan hori elkarrezketatuak bideratzen zaitu, eta hoietan alperrita. Eta Claudio da hoietako bat. Eta egia esan, fazeta horretan, elkarrizketatu fazetan oso atsegina, divertigarria eta gozoa da. Zuk badakizu arratsalde horretan, ez zarela aspertuko. Eta kitxo. Bueno, ia 5 urtez, eguneroko emizizuen. Itxoine, lehengoan kalkulatu nuen, 1000 esan duzu, 5 urte, baino pixkat gutxiagoan 1000, baina kalkulatu dut, beste 6.000 behar ditu dela jubilatzeko. Orduan, horrela esan da ez dakit asko edo gutxi ematen duen. Baina zehazki dira 30 bat urte. 30 urtetan ingo benituzke 6.000. Beste 6.000, geixiago, baina hori da. Vale. Ja, hau da 6.000 baina gehiago behar ditut jubilatzeko. Wow. Enago prest. Nei bertigo alde eman urrengo 30 urtetan bentsatzeak, baina guazen zentratzea azkenengo 5 urte hauetan. Ze alderdi honak izan ditu, eta nik uste elkarrezketa hauek badila alderdi honak. Alderdi txarra edo ezainona zein izan leike? Ez dakit.
bueno, lotua da, oso lan lotua da, esan nahi dut, astelenetik ostiralera hor zaude, baina fabrika batean zauden bezala. Baina, bueno, egia da, bueno, kosta egiten dela batzutan aurkezle izan da, kosta egiten da batzutan baja hartzea, esan nahi dut. Bai. Egon zaitezke Jesukriston katarro tzarrarekin, eta batzutan gertatu da, ezta? Eta pentsatzen dut beste lanpostu batean egon ezkero, errexeago geldituko zinatekela etxean. Neri behintzat kostatzen zait, eta sukiari ere bai, kostatzen zaio etxean geratzea, eta batzutan... Baina hori burutik ere kendu egin behar dugu, ze ez imprescindible sentitze hori, bueno, guztiz faltsua da, ze inor ez da imprescindiblea, eta gertatu da gainera inoiz edo behin beste norbaitek aurkeztu beharra programa. Joseba Olagareik aurkeztu zuen behin. Sukia ez egon, ni egun osoa botaka pasatu nuen, eta gaixuak inuzente egun batean, hoxe, inuzenta ederra jaso zuen. Ez, bai, oso lan lotua sentitzen dut nik. Eta, bueno, horrek euki dezake bere alderdi txarra? Bai, euki dezake. Bestela, lehen esan dute enaizela rutina zalea, eta aldaketa beharra izaten duela, baina 5 urte hauetan espaldin badut aldaketa beharra sentitu, nik uste dut enagola ofizio edo lan txarrean, saio txarrean niretzat. Zegia da, beti da antzekoa, ez da egitura, bueno, antzekoa da, baina beti jende berria dator, beti gai berriak dira, asko ari naiz ikasten, bira, txarrak galdetu izkiazu eta agian zuk esango jazu baten bat. Ni txarra agian ez da bakarrik bi bazuekena, baizik eta igual extrapolablea izan daiteke saio askotara, baina orokorrean bai pasatzen zait, eta ez ETV-n, telebistan orokorrean. Iruditzen zait askotan saio batek ondo funtzionatzen duenean, ez txiklea gehiagistiratu, baina ez zaiola atsedenik ematen. Hau da, bai, irailean hasten da emisioa, uztailean amaitzen da, gero refritoak daude, errepikapena daude abuztuan, orduan ikusleak, eta ikuslea asko ezautzen ditut, askotan adierazi edaten kezka bat da, ez dut faltan botatzen saioa, ez daukat denbora hori faltan botatzeko, ze gerratu baliz adibidez, ekainen eteten dela emisioa, udan beste zerbait egoten da, eta irailean itzultzen da bi bazuek, igual faltan botatzeko denbora hori izan duzu, ez? Eta bi bazuekin bezala, programa askorekin. Bai, ados nago. Saioan bertan gustora nago, baina, bueno, noski, telebistan egiten diren gauza guztiekin enago ados, mundu guztiak bere enpresarekin, bere arazoak edo gora berak izango dituen bezala, ezta? Eta bai, nik ere uste dut, adibidez abuztuan behintzat atxeden txoa egotea elegokela gaizki, adibidez, uste dut, zalantzare gabe. Nik ere faltan bota nahiko nuke batzutan, Nik ere bai, Baina, oporrak hartzea ditugu eta segituan iristen dira berriz ere emisioak. Bai. Zutaz jakitie gustatu zitzaiten gauz bat izen zen, eta baindala gutxi aipatu duzuzuke, itzulpen gintza, ikasi zenula, eta gaur egun, Asterix eta Obelixen historizuek itzultzen lan itezu. Hori nola iritsi zen zure eskuta? Beira, nik lan egiten nuen Arruako Bakun itzulpen enpresan, eta Bakun itzulpen enpresa hori arduratzen zen, hain zuzen ere, euskarara itzultzea. Eta iritsi zenean Asterix eta Obelixen komiki berria, orduan ninengon, eta niri eskaini zidaten, eta ni segituan baietz esan nuen. Asterix eta Obelix pila bat gustatzen zaizkit. Pila bat txiktatik. Oso edarra dira. Oso polita dira, eta egia da gainera, umetan monerori askotan gertatzen da, ez da, baina umetan irakurtzen dituzu, eta gero heldu zaroan irakurrita konturatzen zara, laurdenik ez duzula ulertu. Baina ez oso polita dira, oso umore, surrealista daukate, oso umorea daukate batzutan, niri asko gustatzen zait, asko. Eta orduan, kriston poza eman zidan, eta geroztik momentuz behintzat, nik jarraitu dute Asterixen komiki berriak itzultzen, eta beira, 2 urtean behin ateratzen da urrian Asterixen komiki berri bat, aurten tokatzen da, eta dagoeneko hasi gara hizketan, horri buruz, orduan oraindik ez dakit nola izena duen komiki berriak, jakingo banu ere nuke esango, bestela dirutza bat ordaindu beharko nuke, agian, horre klausulak eta zeratzen. Izaten ditu. Batzutan, nik esaten dut, gehiago kostatzen da, bidali dizuten dokumentu hori zabaltzea,
gero itzultzea baino. Ja, Ez dakizu benetan zenbat gako, zenbat kontu, zenbat gauza bidaltzen dituzten komiki berria zabaltzeko. Baina egia da, kontua da, Asterixen argitaralpena mundiala izaten dela. Hau da, egun berean argitaratzen da hizkuntza guztietan. vale, Beraz, ez da lehenik frantsesez argitaratzen ja, eta gero beste hizkuntzetara itzultzen. Ez, argitaralpen internazional bat izaten da. Orduan oso sekretupean gordeta egon behar du asuntoak, komiki berriak. ja, eta itzultzaile bezala lizentzi batzuk hartzeko askatasunare bakezu, ez? Zenik adibiz, nun izan zan, Twitterren igual, Antxon Telleriai keinu bat itxezen nion personaje batekin. Bai, gainera kasu hortan eskatu. Esaten dizutena da lekura egokitzeko eskatzen dizuten nolabait edo behintzat itzulpena, noski agertzen baldin bada pertsonaia frantses bat beste inolako zentzurik ez daukana, bakarrik frantsesez baldin badauka zentzua, hori egokitzeak onura ekarri ezaioke. Hor bi politika desberdin egon daitezke, eh? Bueno, bikoizketan egiten den gauza da. Hori da. Baina Asterix eta Obelix nik konparatzea ditut gutxi gora bera Coca-Colarekin, ezta? Beti edo Bibliarekin, beti gustatzen zaie egokitzea doazen lekura, ezta? Vale. Eta hori da beraien politika eta ez dakit, orgia aipatzen baldin bada, agian momenturen batean orgia gorde daiteke, baina akelarre ere idatzi daiteke euskaraz, ezta? Horrelako lizentziak hartu daitezke. Eta gero, nola komiki baten literatura den eta txisteak dauden, txisteak hitzjokoak ere egoten dira. Hitzjokoak normalean ez dira bere hortan itzulgarriak, ezta? Claro. Orduan momenturen batzut, beti saiatzen naiz topatzen dudan hitzjoko batean beti saiatzen naiz leku hortan hitzjoko bat egon dadin edo jolas bat egon dadin, beti ez da posible, baina batzutan ez dagoen lekuan ere agian euskaraz sartzen dut hitzjoko bat. Jolas oso polita da. Ondo, interesanti gaina. Eta, bitu, txikiteko irakurketa zaigala. Txikiten irakurtzen genitun gauz asko mantentzeie, gure helduaruen baita ere, bakit desiatzen zabela txikiteko. Horren, atea ingoet, zuzenin, Harry Potter. Bai. Zer da Harry Potter zuretzat maialen? Ze gauza, Zer dan, Ja, ez dakit, ze gauza, Zaie da gaur egun, Esanet, zaie da gaur egun, ez defendatzie, baizik eta ikusite J.K. Rowling ze esaten nahi dan. Hori bai. Baina, azkenin hautzarun utzi dizun arrastue, eta gero gaina pelikulakin onditu dana, eta gaina pelikula baten zientoka pertsona daude. Ezin dingo du horire alde bate utzi. Ez. Eta J.K. Rowling gatik ez gara hasiko beste guztia Zapuzten, ezta? Ez, zer da, egia da, zaila da, nik orain 34 urte dauzkat, eta ilusio berdinarekin eta berberarekin jarraitzen dute Harry Potter bizitzen, egia esateko. Bai, eta pelikulak aipatu dituzu, pelikulak, politak dira, zalantzari gabe, baina, ni liburuekin gelditzen naiz, niolako dudarik gabe, eta niretzat magia guztia liburuetan dago, niretzat, magia guztia, guztia. Badago jende asko oso zalea dena liburuak irakurri gabe, eta pelikulak ikusi dituena, oso ongi, bikain. Ni uste dut liburuak irakurri izan ez banitu, enukela sentituko, sentitzen dudanaren erenik ere enukela sentituko. Liburuiek nere ustez zoragarriak dira. Eta zoragarriak, ez dut esaten, heldu batentzat, ez dakit. Izan daitezke, ni eta defendatzen dut, ni oso fantasia zalea naiz, irakurtzerako orduan, orain erazturen jauna irakurtzen ari naiz. Oso fantasia zalea naiz nik, irakurri daiteke, hainbat arrazoigatik, neri gustatzen zait adibidez, nere eguneroko lekuetatik alde egiten laguntzen didaten gauzak irakurtzea gustatzen zait. Eta fantasia baino genero egokiago hori gortako. Hori da, gaur egun ere fantasia asko irakurtzen dut eta pila bat gustatzen zait. Baina, ez dakit nik 10 bat urte izango nituen agian Harry Potterren liburua lehendabizikoa irakurri nuenean, pentsa zer den niretzat, ez dakit zer den, Baina oraindik gogoratzen dut, nola, ikastolan nengon, eta nere aurrean zegon mutiko bat, Patxi, izenekoa, gogoratzen dut, eta ikusi nion liburua. Vale. Eta esan nion, hori zer da, eta ez dau Harry Potter, lehenbizikoa, euskaraz ari zen irakurtzen gainera. Eta gero, amarekin joan nintzen, beste egun batean erosketak egitera, eta ama oso irakurzalea zen, oso irakurzalea, eta beti sartzen ginen lehendabizi liburuen sekzioan, beti hartzen zuen libururen bat. Eta orduan, nahi nuen guztia erosten etzian uzten, baina liburu bat baldin bazen, agian engainatzen nuen, ezta? Hori onartzen zuen. Eta oraindik gogoratzen naiz, beraz, lehenbiziko aldiz ikusi nuen Patxiren eskuetan.
Eta gero, erosketak egitera joan ginenean, eta ikusi nuen liburua, eta gogoratzera izan mari esan niola, ama, hau patxik zeukan, eta esan dit gustatu zaiola. Ba, hartu, santzian. Oraindik ikusten dut apalategi horretan, lehendabiziko liburua. Ikaragarria. Nere kasuan izan zen, nik lehenengo lehen pelikula ikusi nuen, Mhm. eta ez zitzaidan bat ere gustatu. Mhm. Sinisten dizut. Agian ez nengolako prest, edo Mhm. ez dakit, gainera oraindik oso marrazki bizidun eta enkasilatuta nengoen ume bezala, baina jo ez dakit zergaitik, bigarren pelikularen trailerra ikusi nuenean, atentzioa eman zidan. Mhm. Ui, baten gustatzen hasi zitzaidan. Eta orduan ikusi nuen bigarren pelikula, eta, igual nere kutxunena da, Mhm. saga osoan. Mhm. Eta gero pasa nintzen liburuetara. Eta liburuetan hasi nintzen lehenengo bigarrena irakurtzen, gero lehenengoa Oso ongi, adiskidetzeko pixkat Oso ongi. lehen esperientziarekin. Orden logikoa, Bai. Bai. Bueno, bizitza oso aldrebesa izan du nahiko. Bueno, en fin. Eta gero ja saga osoan normal irakurri nuen, baina bai, gaina euskeraz argitaratu orduko nere etxean sartzen zen, eta Hori da. eta bai, oso kutxuna dut, eta Mhm. ze hasiko nintzen irakurtzen, 8 urterekin? Mhm. Bai, oso goiz hasi nintzen Mhm. irakurtzen Harry Potter, bai. Jo, nik gogoan daukat baita ere, 5. liburua argitaratzera zijoanean, ze karo, guk ezagutu dugu, eta zuk ere uste dut ezagutuko zenuela hori, ezta, Bai. argitaratu ala irakurtzen joan Hori da. ginen, momentu batetik aurrera. Bai, ezta? bai. Eta 5. liburua argitaratzera zijoanean, Inglaterran nengoen. Cornuallesen horre, behian eskerreko punta horretan, hilabete pasatzen udaran. Eta St. Ives izeneko kostako herri polit batean, txiki-txikia oso polita. Eta han nengoela argitaratu behar zen Harry Potterren 5. liburua, Vale. inglesez. Bai. Eta ikaragarrizko eventoa izan zen hori. Liburutegi guztiak, herriko liburu denda guztiak, zeuden apainduta. Lehenago, ez dakit, imaginatu, ez dakit egun zen, uztaila zen, uztailaren 14, ez da, argitaratzen dela, ez da? Bagenekien dagoeneko gaueko 12 zabalduko zituztela liburu dendak. Bai. Eta orduan, lehenago joan behar izan genuen liburu dendetara erreserbatzera, baina ez lehenbiziko liburu dendara, zeren ja dagoeneko erreserba askoia agortuta zeuden. Topatu genuen liburu denda bat zeinean bazegoen oraindik erreserba egitea. Eta gogoratzen dut gau hori, liburu denda guztiak mozorrotuta edo apainduta zeuden, Halloween balitz bezala, ez da Bai. esango dugu. Bai, bueno, Gutxi pixka- gora bera, ez da sorgin kontuekin, eta Tankera badu, bai. hori da. Eta gu ere, eta ez gu bakarrik, gaueko 12 jende pila bat atera zen kalera, asko eta asko mozorrotuta, gu ere mozorrotuta atera ginen, eta gaueko 12 eta 0 hartu nuen liburua esku artean. Eta benetan, magikoa izan zen momentu hori, gainera, hango estiloan ez da kale txikiak ziren, eta liburu denda ere zen, liburu denda zaharroietako bat, eta oso oroitzapen polita daukat horrena. Eta beste gauza bat ere bai. Badakit gero galdetu behar diazula zen hizkuntzetan irakurri duan liburua, edo bintzat jartzen du hor. Zu jarraitu spoilerrak egiten. Ni jarraituko dut hori da. Euskeraz irakurtzen nituen, gero iritsi zen momentu bat, frantsesez irakurtzen hasten nintzen, eta gero euskeraz, ezta? Esango dugu, frantsesez, gero euskeraz, berandu xeago ateratzen zelako, eta momentu batetik aurrera hasi nintzen inglesez irakurtzen, eta gero euskeraz. Pentsa, 4. liburua irakurri nuenean, inglesez, ze gutxi nekien inglesez, 4. liburua irakurriz ikasi nuela Will etorkizuna zela. Pentsa ze gutxi nekien inglesez, Vale. eta hala ere, Talare Harry antxe. Potterren 4. liburu osoa irakurri nuen inglesez. Ikasiz Will etorkizuna dela. Eneukan ideia zipitzik ere inglesez, eta gero euskeraz irakurri nuen noski. Ontxe txibatu irakurtzen naizela, espero ez dezun galdera bat. Zenbat hizkuntzatan irakurri duzu? Ez, bereziki denak dauzkat euskaraz irakurrita, frantsesez gehienak, esango nuke agian bat eta bia ez, euskaraz irakurriko nituelako edo, eta inglesez ere gerora inglesez, eta gero daukat lehendabiziko liburua errusieraz daukat. Hasi naiz, ez dut bukatu, baina ze orain beste irakurketa batzuekin ari naiz, baina nire helburua bada lehenbizikoa eta pixkanaka denak errusieraz irakurtzea. Nere ingleseko maila ura gogoratuz bezala, gutxi gora bera, ea zer ikasten dudan errusierari buruz liburu hauekin. Rusiera gaina itzulpengintzako karreran sartzen da, ez? Hori da. Horregatik ikasi nuen itzulpengintza. Vale. Horregatik. Ona. Ez dago beste arrazoirik egiaz. Pertsonaia kutxunena? Gaur egun Luna Lovegood. Gaur egun garbi daukat Luna Lovegood dela nere pertsonaia kutxunena. Bai, desberdina da.
berezia da, baina oso leiala da, oso, bueno, ez dago bera bezalakorik. Oso ona da Luna. Bai, eta irakurri nuen, pelikuletan behintzat, denera 7 pelikulak hartuta, ze Luna 5. liburutik aurrera hasten da agertzen, beraz, lehenago ez dago. Beraz, 3 liburutan, 3 pelikulatan agertzen da Luna. Bai. Lehenago ez dago. Bai. Ez dakitzen bat minutu dauzkan Lunak pelikuletan, Oso gutxi. oso gutxi, 20 uste dut ez dela iristen, eta hala ere nola markatu duen jendearen, Bai. bueno, memoria eta barrua, bai. Nei liburutan, bueno, euskeraz irakurrita, klaro. Asko gustatzen zitzaidan Hagrid. Oa, zoragarria. Hagrid, Bai. bueno, personaje bezala mundiala da, Bai. oso personaje polita da. Mhm. Claro, euskeraz hartu zuten lizentzi bat, ze bueno, originalean eskozesa uste dut Hori da. dela, eta orduan, ba, hizkera eta hori guztia. Orduan, euskarara ekartzerako orduan, bizkaitarrez Hori da. hitz egiten zuen Hagridek, eta gustatu egiten zitzaidan. Bai. Harry, etozaitxez hemen... Bai. Egin dozu ezakitzer, bai, oso Dekodas hemen zapaburu batzuk. Bai. Eta beste bat asko gustatzen zaidana, oraindik gaur egun, bai pelikuletan eta bai liburuetan, Neville. Neville Longbottom. Bai, beste pertsonaia importante bat, Arkoari dagokionez, bai. Eta Snape ere sartuko nuke, arkoari dagokionez, ez dakit, galtzaileekin beti konetatzen dut. Bai, eta galtzailea da, oso galtzailea da. Oso galtzailea da, Baina ez da galtzailea, esan nahi dut, bere buruari aurre egiten dio, ausarta da, zerbaitegatik dago Gryffindorren. Esan nahi dut, ausarta da, bere gabezia guztiekin aurrera egiten saiatzen da, eta, bueno, oso urrutira iristen da, azkenean, eta gero, bueno, ez dut spoilerrik egingo, baina, bueno, 5. liburuaren amaieran jakiten da, ze garrantzia daukan gainera pertsonaia horrek, ez dela edozein, ez da? Ez, bere familiak ere badula zer esan, bai? Bai. Eta, bai, oso pertsonaia berezia. Ginny ere gustatzen zait, aurreko batean irakurri nuen, ze, garo, niri, nola esan da, algoritmoak. Harry Potterri buruzko gauza pila bat jartzen dizkit begi aurrean, ezta? Neire bai. Beti oso gauza interesgarriak eta beharrezkoak nire bizitzarako, algoritmoak egiten duen bezala. Eta aurreko batean irakurri nuen, orain naiz oroitzen ongi, baina esaten zuen, Ginny 12 urterekin Lord Voldemorti aurre egin zion, ez dakitzen bat urterekin, ez dakitzer egin zuen, eta ez dakitzen bat urterekin Hogwartseko batailan borroka egin zuen, gerora Harryren emazte eta Ronen arreba gisa besterik oroitua izateko, ezta? Abitu. Gauza asko lortu dituela bere eskutu horretan. Bai, ez, bigarren maila batetik, baina bai. Bai. Eta liburua, zein da honena? Bueno, nik beti izan naiz 4. defendatzailea. Ez dakit zergatik. Bueno, oso kompletoa irutzen zait. Bueno, gustatu zitzaidana izan zen, lehen da biziko aldizagian beste eskola batzuk agertzen ziren, jende berria agertzen zen. Bai. Eta hori gustatu zitzaidan. Orduan, niri 4. asko gustatu zitzaidan. Baina ez dakit, orain ari naiz 5. irakurtzen berriz. Bai, berriz irakurtzen ari naiz. Eta, bueno, konturatzen naiz, egia da 5. aurrera gauzak asko iluntzen hasten direla. Oso iluna jartzen dira, bai. Bai, bapatean hasi naiz berriz ere, agian 1, 2, 3, 4 oso presente izan ditut, oso garbi dauzkat, eta 5, 6, 7 agian ez dauzkat hain garbi, ezta? Eta hasi naiz 5. ere, bai, gustu hori hartzen, hasi naiz, bai. Oain berriz irakurtzen izan, baina beste leku batetik, ez da? Ize batasunan lekutik. Hori da. Bueno, lehenik eta bain, lur zer moduz? Oso ongi dago. Berak esaten du, 10 urte ditu. Berak nere hilo bada lur. 10 urte ditu, berak esaten du nerabea dela, baina ez, nik oroitarazten diot aurren nerabea dela. Orduan, ez da aurra nerabea, baina aurren nerabea da. Bueno, Miramonera etorri zen, eta niri bazkalosteko kaferik onena eman dit, inork ez ditain kaferik... Bueno, bereziki elkarrizketa ona eman zizuleko. Elkarrizketa oso ona eman zidan, eta gaina demonstratu zuen, benetako fana dela, badaki Wingardium Leviosa ondo esaten. Ondo esaten, hori da. Bai, nik esaten dudan bezala, nik behar nuen norbait, nola joaten den jendea pirritx eta porrotx ikustera umeen aitzakian? Bai. Ezta umeak aitzakia hartuta. Bai. Nik behar nuen norbait pixka bat. Berriro irakurtzeko. Bueno, hau guztia pixka bat, ez dakit, bideratzeko, ez da esango dugu, ez da. Eta orduan lur,
Bai, pixkat, abduzitu dut. Eta asko aldatzen da irakurketa, bueno, izebaren begietatik, edo ez dakit nola galdetu. Hainbat arrazoigatik erabaki nuen lurri Harry Potter irakurtzea. Bat, enuelako nahi, zeren karo, orain ume guztiek nahi izan ezkero pelikulak dituzte ikusteko. Eta nik enuen nahi pelikuletan bakarrik geratu zedin. Defendatzen ditudalako liburuak, ezta kasu honetan. Eta, bueno, kasu guztietan, baina kasu honetan bereziki, nik. Eta orduan, banekien lehendabiziko pelikula ikusita zeukala, besteak oraindik ez, eta konbentzitu nuen lehenbiziko liburua irakur genezan, eta gero pelikula ikustezan. Orduan, irakurri uste nuen lehenbiziko liburuarekin ez zuela funtzionatuko, zeren dagoeneko ikusita zeukan, eta bazekien emaitza bukaera zein zen. Baina ez, beira, liburuak harrapatu egin zuen, eta, bueno, bukatu genuen lehenbiziko liburua, eta irakurri genuen, ikusi genuen pelikula. Eta esan nion, hemendik aurrera, naiz eta pelikulak egon, eta naiz eta zure lagunek pelikulak ikusita eduki, ez mesedez ez galdetu ezer zure lagunei, eta irakurriko dugu liburua, eta ikusiko dugu pelikula. Irakurriko dugu liburua, eta ikusiko dugu pelikula. Orduan, batetik horregatik erabaki nuen, banekielako magia handiagoa zela, liburuekin. Bestetik erabaki nuen altuan irakurtzea, nik oso gogoan daukadalako 17 urterekin nik istripu bat izan nuen, eta ospitalean pasatu nuen denbora luze bat. Eta orduan, amak altuan irakurri zidan, ez dakit euskaraz nola den, El niño con el pijama de rayas. Bai. Euskaraz irakurri zidan, baina ez dute izenburu oroitzen. Irakurri zidan, liburu hori altuan irakurri zidan, eta ez umean nintzela, baizik eta ja, heldua edo 17 urte nituen. Eta liburu horren oso oroitzapen ona daukat. Konturatu nintzen orduan, eta konturatzen naiz orain ere, heldu izan da ere, norbaitek zuri liburu bat irakurtzea, esperientzia oso desberdin bat dela. Eta asko gustatu zitzaidan. Eta orduan, ordutik aurrera argi neukan noizbait norbaiti libururen bat, adibidez, Harry Potter irakurri egingo niola. Eta orduan, hori egiten dut, irakurri egiten diot. Ze izeba ona zean. Ja? Bai, izeba, ez dakit izeba ona naizen. Baina oso ondo, politxe, Baina bai, esperientzia oso desberdina da, benetan, oso desberdina. Norbaitek liburu bat irakurtzen dizunean, zuk entzun besterik ez duzu egiten, norbait hori zuretzat denbora bat hartzen ari da. Bai. Eta gainera norbait hori zuri istorio bat kontatzen ari da. Ez dakit, oso polita da. Eta hori egiten dugu, eta orain 5. liburuan gaude, eta gaixoak, bueno, ja esan diot gauzak iluntzen joaten direla, badaki, 10 urte ditu. Ja badaki esan diotelako bere lagunek eta Fred hiltzen dela, etorkizun batean, eta nik esan diot jende gehiago ere galduko dela. Esan diot, esan gabe norden. Preparatu egin duzu, ja. Preparatu ja Sirius Blacken eriotzerako. Ze liburu ontan dator, eta ez du espero. Lur, kasualidadez podcast hau entzute bazu, barkatu spoiler denengatik. Hori da. Baina zuekin kasu izeba Maialen. Hori da. Bueno, bertzolaxe ere bazea, Maialen. Bai. Txikitatik etxin jaso ezun gauze bada bertsu ez da. Ta hau da galdera. Inigo, eske hau mundu guztia galdutu dit beti. Hau da galdera? Bai, Inigo. Zuk erantzungo diazu. Bueno, bai, nik badakit. Hori ba. Vale, bueno, testu inguru pixkat emango dugu. Nik atzo martxoak 28, oindik. Maialeni galdera sorta bat pasatzen jot, eta esatit, bueno, eske irakurringoet. Zuzenin zure mezue. Bai, lasai. Nire jatortasun guztia gertuko da seguru. Zure jatortasun danakin, zure erantzune da. Bueno, oso ondo, lehenengo esateizu. Bai. Hau isautu zaude, galdera baten erantzungo dizut, benetan galdetu didazu hau. Ez dizut hori erantzun, Benetan galdetu didazu, ja, bueno, hola ez dizu erantzun. Bai, engo dugu berriz. Vale, denentzat abisua, Maialen Arzeusi elkarrezketa bat egin nahi badiozu, hau ez galdetu. Hori esateko aprobetxauko dut. Vale, orduan berriz egingo dugu. Berriz egingo dut galdera? Nik galare blokin abia puntu bezala planteatzen dago, nik oso ondo dakit erantzune. Vale. Ja justifikatzen egin nire burua. Vale. Berriz irakurrikoet. Bai. Ez, de hecho, berriz errafaga sartukoet. Vale. Bertzolaix ere bazea, Maialen, txikitetik etxin jaso ezun zerbait da bertxua, ez da? Ez da. Benetan galdetu didazu hau? Bai, nik badakitelako erantzune. Eske beti galdera berdina da elkarrizketa guztietan, Inigo. Bai, txikitatik jaso dut etxean bai. Badakigu.
Baina egia da agian denek ez dakitela. Egia Bai, da. hombre, ni askotan jartzen naiz entzulien papelien. Bai, egia da agian denek ez dakite. Ja. Bai. Baina hau da, inberretzaizun galdera bat. Eske ja, beti berdina erantzun dut. Bai, txikitatik. Aita bertsolaria da, eta aita bertsolaria izan da, eta tardan bai, txikitatik. Bai. Zemoz da bat, hori. Aita ongi. Bueno, puf egin dut, bueno, baina ongi, aita ongi dago. Oso gizon independientea da. Bai. Vale. Oso independientea. Urrongo elkarrizketa baten, hau... Ez galde, hori da, nire hau ez galdetu. Hau ez galdetu Maialen Arzailusi. Hori da, listo. Hori ja, jarri titularraren azpiko zeran. Maialen Arzailusek txikitatik jaso du bertsoa etxean, eta kilo jazta, eginda dago. Eginda dago. Bueno, kazetari on asko daude hor kanpoen, ez lukete galdera horingo, baina ni hemen sasi kazetari da naizenez, ba... Bueno, nola gogoratzen duzu zure hasierak? Ba beira, nik gogoratzen dudana da, 8 bat urterekin uste dut bertsoeskolan apuntatu nahi nuela, nik eta Kristina Etxoperena, nire lagunak, Maiane Etxoperenaren aizpa, eta baina niretzat Maiane da Kristinaren aizpa, esan nahi dut. Bueno, berdin du, hau detaile bada. Eta ez zigutela utzi, txikiege ginelako. Hori izan zen gure hasiera. 8 urterekin bertsoeskolan apuntatu nahi genuen, eta ez ziguten utzi. Urte bat itxaron behar omen genuen. Bueno, itxaron genuen urte bat, eta izena eman genuen. Ongi, hasieran, hori, niretzat bertsoeskola beti izan da, uste dut astelenetan geneukala, eta beti izan da bertsoeskola, izan da beti perezarik eman ez didan zerbait. Hau da, berdin du ze egun pasatu dudan, berdin du ze asteburu, berdin du ze aste pasatu dudan, edo berdin du ondorenean zer egun datorkidan, berdin du, nik bertsoeskolara beti bizitza guztian gogoz joan naiz. Gauza handia da hori, Bai, esan ez, txikiren probatzen juzun estraskolar danakin bate ukitzie, nik hemendik nahez, bai edo bai? Bai, bueno, horrek ez du esan nahi argi izan dudanik bertsolari izan nahi dudala, edo batzutan bertsotara perezarekin joan naiz. Bueno, baina nik perezakin idatzietan bezala. Hori da. Porque pertsonak, ega? Hori da. Baina egia da bertso eskolara beti gogoz joan naizela. Eta, hori gauza handia da. Konturatzen naiz, oraindik ere gauza handia dela, eta beti nago ilusioz bertsoeskola egiteko. Eta, bueno, ez dut beti bertsoeskola egiten, esan nahi dute, bueno, garai luzeak pasatu ditzaket, bertsoeskolarik egin gabe, eta bar, baina beti ilusioz hartzen dudan gauza bada, eta gaur egun adibidez, orain hasi naiz goizetan egiten, goizeko 9:30 bertsoeskola, gero lanera joateko, eta berdin zait. Berdin zait. Kantatu txar guztiak bota, ze bertsoeskolan beti izan naiz txarragoa, plazan baino. Esan denetarik dago, badaude batzuk, agian bertsoeskolan, bueno, beraien onena ematen dutenak, eta plazan agian, bueno, kikildu edo txikitu egin daitezkenak, eta alderantziz, badaude batzuk, bertsoeskolan desastre bat izan daitezkenak, eta gero plazan, presioarekin edo, ja, gora etorri edo... Dena delakoa. Ni bertsoeskolan beti izan naiz, ez dut esango txarra, ez dut hori esango, baina txarragoa. Bai, desentez txarragoa beti izan naiz. Baina, bueno, horregatik behar dut nik konfiantzazko bertsoeskola bat. Hau da, ja badakit, pertsona horrekin bota dezakedala nere bertsorik txarrena. Ez da ezer gertatzen. Eta plazak egipau dituzunez, plaza kutxunik edo baezu? Hori zaila da, Ez dakit. Esango nuke, beira, 2 modutan edo 3 modutan bereiziko ditugu plazak, bata txapelketa, beste bat izan daiteke plazako saio bat, txapelketa estilora, baina plazakoa, eta gero daude bertso bazkari, bertso afari. Ni agian erosoen plazako saioetan sentitu izan naiz. Bueno, nere puntu fuertea ez delako soziabilizazioa, ezta? Eta agian bertso bazkarita afaritan, hori ere gehiago egin behar izaten delako, ezta? Ez daukat arazorik, baina, bueno, erosoago eta lasaiago joaten ez normalean plazako saio horietara. Orduan, plaza zehatz bat esan gabe hori erantzungo dut. Etzea, bertsolaritzan bidi indun Arzaius bakarra, amets hor da baina, eta nolako bidi indun gaina. Bai. Baina nik jakinaet, ze iritzi dauken arrebak nebai buruz. Oso bertsolari hona da, amets. Oso langilea da, amets. Amets da pertsona bat, begira, aitak aspaldi izan zuen. Nola da posible? Gauza batean hainona izan, eta beste guztian alako desastrea. Da pertsona bat, hori, gauza batean zentratzen denean, gaitasun handia dauka,
bideo hori jorratzeko distrakzio hori gabe. Eta aurrera eta espertu gabe eta nazkatu gabe, ezta? Eta lana handia asko egin du Bertsotan Ametsek, eta, bueno, argi dago zerbait lortu nahi baldin baduzu, eta hemen ageri da, ezta? Emaitza batzuk iristeko lanik egin gabe ez dagoela ezer. Lan handia esaten doanean da, handia. Bai. Eta hori nahiko nuke bertsozale eta bertsolari guztiek jakitea. Hemen astean pare bat egun, pare bat goiz hartuta, ez dela bat Euskal Herriko txapeldun izatera iristen. Hilabete askotan goiz guztiak dedikatu behar dizkiozula horri. Eta nik ez dut horrelako ezer egin. Oso urrutinago hortik, esan nahi dut. Orduan, nika nahia ikusten dut oso langilea, oso fina. Bueno, gauza batzutan aholkuak emango nizkioke, eta inoiz edo behin gainera esan izan diote, doinuak eta doinu batzuk kantatzeko moduak, eta nik uste dut hortan adibidez badaukadala zertan lagundu anaiari. Eta inoiz edo behin, azkeneko txapelketan adibidez, errita ez nion egin noski, baina kantatu zuen, eta gero esan nion, final erdian kantatu zuen, jaitsi zen, eta gero esan nion doinu hori nola kantatu behar zuen. Eta uste dut kasu egin zidala urrengoetarako, ze hobeto atera. Bueno. Bai. Ondo. Bai, noski. Ni asko gustatzen zaite Ametxe handik, humori jeunin, ze, bertsolai asko gaixen araberare humoretik asko jo behar dezu, Bai. Baina, batzuk hobeto itxe da beste batzuk bezain ondo. Bai. Nei Ametxek nola jun, adibidez, asko gustatzen zait. Bai. Eta txapelketan, anintzen gainean, Nafarroaren anintzen. Finalean. Anintzen finalien. Bai. Eta ja, hasieratik nola sartu zen kantaiez... Ertzainak ene kantuarekin. Bai, gaixo lagun guztiak ez gara ertzainak, eta jazta, ja harrapau nindun. Egia da. Eta gero ja buruz burukuen Lujan Biokin beak antzestu bertzula Lujan Bion papela pelikula baten. Ipajaldekoa. Naita utatu naute ipajaldekoa, bai. Detai hau, ez dakit, bada bertsolai bat humoretik jotzen honi, ni harrapatzen hau nahi. Bueno, eta agian ez da agian bere ezaugarri nagusia, esan nahi dut, badira agian bertsolari batzuk. Badira bertsolari batzuk humoretik agian gehiago jotzen dutenak, edo nik esango nuke Ametsen ezaugarria gehiago dela bestelakoa, ezta? Sakonagoa edo agian konprometituagoa, politikoki, sozialki konprometitua dela esango nuke orokorrean bere bertsokera. Baina bai, izan daiteke humoretik egiten duenean fin egiten duela esango nuke, zabarkerira erori gabe. Hori da. Esango nuke. Eta bai. Hori ere landua izango dela suposatzen dut. Humori ez gehala, baina oin Ametxetik Maialenea pasai ez berriz. Bai. Lehen aipau deu, bertso hau. Entzute badeu, zer iruditzen? Jarri. Seguru bertsoa dela? Ni nire bertsolaritzak kapazidade nulotik. Ja. Konsidero leke bertsoa, baina nahi bazu, Jarri. entzun ningo deu. Hau da, 2017 lehen esan deuna, bertsolari txapelketako agurre, Irunen, Maialen Arzaiuz. Katalunian egunon eta Belgikan Gabon, Bruselako leioan Bosmamu eta Puigdemont. Zer pozik bizi diren ames batetik bestera, ezker eta eskuinekoekin batera. Carles Puigdemont magoa ere bada. Bai, egia da hori. Prom, pom, pom. Karagarria, Gora eta gora beti, Carles Puigdemont. Prom, pom, pom. Gurea bukatu da, eta hor konpon. Prom, pom, pom. Zorte ondenei maulen, eta Durangon. Ala, da agur. Eta jo, esan adetena da. Asko gustatzen zait detai hori, bai, egia da hori, eta zuk nola bukatzen pirin. Bai. Hori oso politera. Bai. Baina, nola bururatzen zaizu bertso hau, eta nik uste baita ere balixo lezakela esplikatzeko, bertzolaisek horratzin, eserite zaudetenin buruarik eta hori nola funtzionatzen esplikatzeko. Honek arrazoi bat dauka. Venga. Esan nahi dut. Eta hain zuzen ere, horratzean nengoela, bueno, egun hartan nik lehen da bizikoan nintzen zenbakiz,
Beraz, azkeneko lana kartzelako lana izaten da, lehen da biziko kantatu nuen kartzelan, eta gero denbora izan nuen soberan, ezta? Agurra Vale. pentsatzeko, eta bar. Banekien ni aurrera enindoala. Hor bukatu zela nire txapelketa argi neukan, bereziki kartzelakoa kantatuta gero. Eta gero Maialenen kartzelako entzuten duzu, nire ezin egona, zure egon ezina, eta hori entzuten duzu, eta esatu duzu, bale, agur, hemen bukatu da, ezta? Eta kontua da, ez nuela agurrik pentsatu. Hau da, esan nahi dut. Vale. Hori izan zen azaroaren 1. Eta bezperan, gau beltz. Egunean, gure aitaren urtebetetzea, urriako 21, etxean afaria egin genuen. Eta bezperan, ni justu ilobarekin jolasean enbilen, eta, horrela, eta etorri zen ilobaren aita, koñatua. Eta hasi zen, bera hasi zen, prom, pom, pom, Carles Puigdemont, bera hasi zen. Olako txorrada bat botatzen. Eta horri heldu nion, eta hilo eta biok aritu ginen horrekin jolasean. Horri heldu nion, eta, nere buruan osatu nuen, bezperan, osatu nuen bertso edo kantu guztia osatu nuen. Eta anaiari kantatu nion, gauean, besterik gabe, edo kantatu nuen, edo, jolasean behintzat. Eta biharamun goizean, Irunen zen saioa, etxetik gertu, anaia etxera etorri zen, eta berak esan zidan, zergatik ez duzu hori bukaerako agur gisa kantatzen? Eta esan nion, nola ba, esan nion. Engaia. Mesedez, gainera ez dakit esan nion edo pentsatu nuen, baina, zu ausartzen etzaren hori egin behar dut nik, ezta? Esan nahi dut, zuk inoiz egingo etzenuken hori. Ez dakit, uste dut pentsatu egin nuela. Baina, hori hor gelditu zen. Eta gero, zure herritarra Eneritz Artetxe, nire laguna, egun hortan kartzelera zen, eta gurekin egon zen saio aurretik, eta bertsolariokin egon zen, eta berari kantatu nion. Hori. Oraindik ere, jakin gabe bukaeran hori kantatuko nuen edo ez kantatu nion. Eta berak esan zian, mesedez ez eixuin, esan zian. Osea, hori ez egin, esan zian. Osea, lasai, bertin du. Esan zian, hori ez egin, mesedez. Eta kontua da, kartzelakoa kantatu nuela, gero izan nuela tarte guzti bat, agur bat pentsatzeko, baina nire burua etzen pentsatzen ari. Eta iritsi zen agurra kantatzeko momentua, eta konturatu nintzen nire agurraia erabakita zegola. Hori zela nire agurra, ezta? Eta oraindik oso gogoan daukat, mikrofono aurrean nengola, ikusi nuen bazterrean aurrean, gure kartzelera zen Eneritz Artetxe laguna, eta irriparre bat egin nion. Eta Eneritz Artetxek irriparrea ikusi zidanean, martxa egin zuen. Berazen, ez dut ezer jakinik. nik ez dut hau ikusi. Berazen bakarra, zekiena, hori kantatuko nuela, eta berazen ikusi ez zuen bakarra, martxa egin zuen. Eta jazta, eta hasi nintzen, eta behin hasita bukatu egin marko zen. Eta jendea txalo jotze zuen, eta takitxo. Eta gerora, bideoa ikusi izan dudanean, oroitzen naiz, bideoa ikusi nuen lehenbiziko aldian bereziki oso adi egon nintzela, ea atzeko bertsolariek, Sarriegi eta Maialen Lujanbio zegoen atzean, ea ze aurpegi jartzen zuten. Onartu behar dut, bereziki Maialenen aurpegia interesatzen zitzaidala. Eta irriparre bat egin zuen, aizu. Barrez aidi, Bai, orduan pentsatu nuen, bale. Originala irutu zitzaiten. Originala sobran da. Ez, baina, egia da, txapelketa bat oso gogorra izaten da psikologikoki. Eta aspalditik hasten da gainera gure txapelketa gure buru barruan. Eta behin jazuk badakizuna, nik orduan banekien gainera puntuazioz eta dena, kanpoan nengola erabat, orduan, zuk ez dakizu ze lasaitu hartzen den momentu hortan, bukatu da. Ongi, gaizki berdin du, hau bukatu da. Eta gainera, nire bizitza ez daukat oinarrituta txapelketen emaitzatara. Ezta, beste bertsolari batzuk agian, horren pendienteago edo egon daitezke, baina, nik ez daukat horrela planteatuta, orduan, ni oso gustora nengoen bukatu zelako. Eta behin bukatzen denean, askoz lasaiago zaude, eta edo zer kantatu dezakezu, ezta? Beti ere jendeari errespetuz, eta hori uste dut inori eniola errespeturi galdu izan, ez paldima da Puigdemont, Puigdemont esaten dut etengabe, eta gaizki esan da dago. Barkatuko du. Nik uste baiz. Dagoen lekuan dagoela. Badakizu, nun dago orain? Ez dakit, nun dago. Ez dakit zen maleterotan sartu. Bakizu hortik urte batzutara, aizterrazu naiz, gainera bihar gaurre. Martxoa goita behetzi bihar. Hori da, aizterrazu naiz. Hortik urte batzutara, asko ere zin da izan, 8 urte pasatu dira orduztik. Berdin du, orain dela urte batzuk, aizterrazu nengon, eta 2 katalan hurbildu zitzaizkidan gero,
esanaz, euskara ikasten ari zirela forun edo barnetegian, edo barnetegian, eta ikusi zutela Aizterrazun nik kantatzen nuela, eta nahita joan zirela ni ikustera. Eta esan nian baino, Bertso nola? horregatik? Eta esan zidan, bertso hori Katalunian birala bihurtu zel. Eta nik esan nuen orduan, ostias, Euskal Herrian 3 milioi gara, baino Katalunian Katalunian jende asko. jende asko da, Esan zuten, baietz, hori Katalunian biral bihurtu zela. Orduan, ez zegon nik Twitterra ez dut inoiz eduki, baina ez zegon Instagramik ez ezer, orduan, Ja. ez naiz influencerra. Baina, orduan agian Instagrama izango, agian influencerra izango nintzateken. Orduan oso apunto egon zinen, bibazuek katalanez egiteko, ez? Jo, bai. Ikasi inberko nuke, baina, auskalo, oraindik agian, Euskalo, Auskalo. ez deskartatu ezer. Oraindik kaskate batzu jo ditzaket, ni naiz, hori Doraemon Puigdemont, da ja. Sokel maialen, Sokel maialen, takel maialen, bai. Takel Puigdemont, bai. piskat, txapelketatik aratago joan ez zego. Zen ikustu bertso hauekin deskubriu nizun zuri, amai eskeniteko bertso haisek, miren amurizakin batea kantauteguk. Nahi zut galdetu, zer izen zien bertso hauek zuretzat, eta gaur egun zer dien, baita ere. Ba, bira, bertso horiek, eskatu zigutenean bertso batzuk idazteko, egun hortan kantatzeko, eta konpromiso handiko lekua zen garai hartan bereziki bertso eguna, ze aurreko publiko gehiena bertsolaria zen. Eta etzen plaza errexena izaten, Eta, prestatu genituen, argi geneukan, biok usteut mirenen ideia izan zela, amei kantatzea, eta, gero bion artean ondu genituen bertsoak, eta oso ongi atera ziren, gustora gelditu ginen gure lanarekin, eta egia da gerora gaur egun ja pixka bat pasatu, baina pentsa, gaur egun ja pixka bat pasatu da sukarra, esan dut. Baina urtetan, eta hau zen 2010, urtetan, etzen pasatuko hilabete bat norbaitek neri bertso hauek aipatu gabe. Eta mireni berdin. Baina urtetan, ari naiz esaten igual 10 urtez, hilabetean behin gutxienez aipatzen zizkidala norbaitek bertso hauek. Ikaragarria izan da bertso hauena. Orduan, momentu batzutan ja, egia da, pixkat gogaitu ere egiten zarela. Ezta? Hori horrela da, normala da. Ez, egize da, haure, garai hartan ez genuen ezautzen hitze, baina biralare intzan, zer nik uste WhatsAppetik gai hauzitzaitela... Alde guztitara, bai. Momentu batean, normala den bezala pixka bat nekatu ere egiten zara, eta ja, zu ja hain pasata zaude, hain atzean daukazu hori, eta jendeak etengabe, eta polita da, neri adibidez asko gustatu izan zait, esan izan didatenean, begira, hartu ditut bertsoak moldatu ditut, nere gixara, eta kantatu dizkiot, ez dakitze egunean, amari kantatu dizkiot. Eta, horrek adibidez beti poza eman izan dit. Balio izan baldin badio jendeari, bereziki moldatuta, ez da? Berera moldatuta, eta, sentimendu batzuk adierazteko balio izan baldin badio, zoragarri. Hor dago euskarria, nahi duenarentzat libre eta copyrighti gabe. Edo nork hartu ditzake. Gaur egun, berriz hasi naiz adiskidetzen bertso hauekin. Egia da, dakizuen bezala orain dela 3 urte terdi ama galdu genuen, kolpez, ezta? Eta, oraindik gogoratzen dut, gerora, zeni erromeria tante ibiltzen naiz, eta tarteka, gutxita, baina, tarteka bertso hauek ere abesten ditugu. Eta, oraindik gogoratzen dut, lehen da biziko aldiz, gero, erromeri batean, kantatu nituenean bertso hauek. Pixka bat... Bai, bereziki lehenbiziko aldia, beti da, lehendabizikoa beti da gogorra. Gauza guztietan. Bai, lehenengo gabonak, lehenengo... Hori da. Eta, lehenbiziko hura esan ziatenean, kantatuko ditugu zure amaren bertsoak, eta zortez, enuen denborarik izan, edo enuen reakzionatu, enuen ez esateko aukerarik izan, eta zortez diot, ze horrela egiten da, eta kito. Eta aurrera zoaz. Modu bat ementzat. Eta pasa egiten duzu. Eta, baina, gerora berriz ere, oroitzapen on gisa dauzkat, bertso hauek, badakit modu batean ez baldin bada bestean, hau da, hitzez ez baldin bada ere bertso bidez neukana adierazi niola, ezta? Eta, pentsatzen dut, gustatu zitzaizkiola, bertsoak. Orduan, seguro. Jasota gelditu da hori. Zinezkoa irutzen ez gustatzea. Bai, egia da, esate baterako gure amaren
etzen elizkizuna izan, baina, bueno, hileta omenaldia egin genuenean, nik orduan Mireni deitu nion, eta esan nion, eta bideoa gainera, pribatuki, grabatuta daukagu, baina esan nion, miren, ez dakitze plan daukazun, hau egin behar dugu, etorriko zara, eta kantatuko ditugu bertsoak elkarrekin, eta esan zian noski baietz. Orduan, egun hartan kantatu genituen, ez dakit 300-400 pertsona zeuden, ez dakit, kantatu genituen bertsoak elkarrekin, eta, bueno, oraindik gogoratzen dut gero berak zer esan zidan, eta, bueno, noizbait berriz kantatuko ditugu, baina urte asko falta dira hortarako. Seguro. Itxiko da izten denean. Urte asko falta dira hortarako, zorionez. Oso ondo. Bai. Bueno, Maialen, azkenengo galdera klasikue, hemen txatxaranen igiletena. Zer gehiatzen zaizu egiteko? Jo, ba. Egia esan, galdera hauek gainetik pasatu ditut, ez dut pentsatu. Orduan improvisatu egingo dut, baina erantzun hau badaukat. Baina galdera hauek egin daitezke. Bai, egin daitezke, bai, noski. Zer geratzen den egiteko? Beira, azken aldian buruan daukadan gauza berri bat esango izut, eta gero aspalditik buruan daukadan gauza bat. Bat, berria dena da, pasatu nahiko nuke nere bizitzako negu bat iparraldean. Hau da, eguna ia argitzen ez duen inguruietako batean. Bizi nahi dut horrelako negu bat. Vale. Ez dakit zergatik. Baina interesa sortzen dit, zer da negu gogor bat? Negu hotz, luze, ilun gogor bat. Hori nahi dut bizi. Hori geratzen zait egiteko. Vale. Bere aurora borealekin, hau da bere bai. alde polito horrekin, baina jakinda alde polito hori daukala, eta segura eski gauza gutxi gehiago. Ezta? Hori da. Bai, gauen argi berde bat, baina... Eta ja. Eta ja. Gau batzutan gainera. Bai. Baina, bai, hori intriga hori daukat. Vale. Hori geratzen zaite egiteko. Hori da nere ideia berrietako bat. Eta ideia zahar bat, aspalditik daukadana gogoan, transiberianoa egin nahi dut. Hori beti danik gogoan daukadan zera bat da. Eta nahiko nuke transiberianak noski informatuta nagolako, ez gehiegi ere, zeneri ideak etorrita joan iten zaizkit, baina pixka bat informatu nahizelako transiberianoak bide desberdina dauzka. Bat doa, hainbat daude, bat doa Moskutik Vladivostokera, badago beste bat Moskutik, gero Irkutsketik pasatzen daia Mongoliara eta Mongoliatik Pekinen bukatzen duena. Neri hori egitea gustatuko litzaidake. Bai. Joban. Moskutik Pekinera, polita, Ez da txarra, Baina tartean Mongolia baitu nahi interesatzen zait Mongolia baita. Horregatik. Ona. Hori daukate, hori egin nahiko nuke. Noizbait. Ez dakit iritsiko naizen. Baina, berdin zait. Eta gero badago beste gauza bat, egin nahiko nukena, baina ez dudana inoiz egingo, argi daukat, eta ez daukat arazorik horrekin, behin programara etorri zelako pertsona bat kontatuz autoestopean egin zuela Vladivostok Bilbo. Eta esan nuen, wow! Haze tipoa, pentsatu. Haze tipo eta haze arpegia hori, Zentzu honean, ostra. Hori da, hori pentsatu nuen, ostras, egitekoa da, ni Bilbora nintzake, joango endaian geldituko nintzateke. Baina, hori da. Baina, Endaia araño. Vladivostok, endaia autoestopean, ikaragarria iruditu zitzaidan. Eta ez dut egingo inoiz, eta ez daukat arazorik horrekin, baina pentsatu nuen, bira, abentura bat da. Oso ondo, normalean hemen amaitzen dut, baina beste esperimentu bat egite aldera, beste galdera bat gehituko diot amaiera honi, eta galdera da, nahi dizu zehoze galdetu? Ni galdera asko indizkizut, hemen egon geha txatxaran orduetetik gora. Zehoze nahi dizu galdetu? Mira, nik bueltatuko izut azkeneko galdera hau. Zer gelditzen zaizu egiteko? Wow. Zer egin nahiko zenuke? Oina inaiz jartzen zuen nekun, eta hori galdera mierdia. Ez mierda, ez. Baina, ze gatzen zeiten itxeko. Bale, betu literaturi dagokizunez, asko postuko ninduke komiki bat. Idazteak? Komiki bat idaztiek, bai. Hombre, falta zait ilustratzaile bat, eta falta zait gauza asko. Baina baukazu historia edo zerbait buruan, edo ez? Ze. Bueno, bale, hasiera bat daukazu. Hasiera bat, edo txinparta bat, edo... Okurrentzi bat daukazu. Okurrentzi bat daket. Bat da, pixka zombi tematikakue, eta bestie da, oin multibertsuen kontzeptu hau, ez? Realitate paralelo desberdinenak. Orduan nahiko nituzke komiki baten juntau, milaka antxor desberdin, eta multibertsuek kolasaptzeula, orduan realidade berdinin topatzeie antxor mordo bat, ez?
Eta antxor bat da, ez dakit ba, incluso bat da Guardia Zibile, besti da etakue, besti da pixkate Einstein estiloko zientifiko bat, Bai. eta hoxetako bat da gizaki antxor supernatural bat, nun bere helburuedan universo paralelo danak destruitzia. Orduan, antxor danak elkartu inberde Wow. horren kontra borrokatzeko. Wow. Hori literatu dago gizonez. Vale. Bizitsi dago gizonez, jo, eske, takit, nahiko guztuan nahi ontsa bertan. Vale. Takit, geixo viajau nahiko nuke, Vale. hori bai, Nora? baitu Mongolia, Betu? Mongolia asko tiratzeit, estatu batuak kuriosauko nuke, ez... Kuriosoa bada, Bai, Bai. baino, osea, distantzi batetik, claro, ni azkenin zinema asko kontsumiu ez, ezin naiz, da hasi naiz, eta bati bat, gauza da inbezala, zinema amerikanu. Bai. Ez, orduan, bueno, bai jungo nintzeke area hori dana ikustea. Ba, Londresea jun nintzenin Harry Potterren estudizu ikusi Mhm. nunin bezala, ba, bueno, Bai. nire infantzi xen parte izan danez, ba, nahiko nuke hori ikusi. Vale, eta orduan beste galdera bat, estatu batuak aipatu duzula. Vale. Estatu batuetakoa izango bazina, edo estatu batuetan biziko bazina, nun biziko zinateke, bost aukera desberdin emango izkizut. Vale. Bat da, Kalifornia, joango naiz estremoetara, vale? Kalifornia, Nueva York, Florida, Seattle, hau da, goi euritsu leku hori, Bai. edo zentroa. Ba, gure beste gidoilari Inigo Lezertuaren omenez, esango dut Kalifornia. Kaliforniara. Bai. Vale. Zuk ere esan dezazu noizbait, ni Kalifornian Ni egon Kalifornian egon nintzen, eta bai. zinemaz asko dakit. Ados, ongi. No, bai, ba, gauza hauek. Eta gero, gehatzen zei baita ere, eta hemen, ez den melodrama garen nahi, baino, zuk momentu oso txarretan ez dutu nauzu, Bai. hoi ala da. Bai. Eta bain asko zobeto nago, oso ondo nago. Baina gauz batzutan itzultzen nahi naiz. Vale. Bai. Ansiedade sozialak hor jarraitzeu. Bai. Jendikin harremantzi ere, bueno, ez dut guztiz hobetu indik. Baina, bueno, pixkanaka. Pixkanaka. Bai, bixe. Bai. Eta hoxe, Oso ondo. gustua utzi zaitut. Oso. Bueno, zu gustora egon zara? Ni oso gustua egon naiz, Maialen. Hori da galdera. Bai, Bai. bueno, eskerrik asko benetan, etortzeatik. Bai. Lankide, lagun, Hori da. miresmen absolutu beti, Maialen. Bai. Eskuminek etxien, Bai. geixo inoiz ez dizu galtuko nondi datorren bertsu ez. O zure etxetik ja bazetorrela. Bai. Baina, bueno, gurrena kafe batekin juntako bea hortik, bale? Ez, bakizu ze falta zaigun egiteko. Ze falta zaigu? Nere pizzaren etxea. Nere pizzaren etxea. Bai. Hori da. Pizzakan bat do pendiente gatzea. Bai. Nere pizzaren etxea. Oso ondo. Eta orain korrik egitera, noa? Bain korrik aitea. Hori da. Ez, bueno, jain dezu. Ja. Apirila zazpida. Uste baino asko zobeto. Oso ondo, Maialen. Oso ondo, bai, Eskerrik asko, jo. ondo segi.